iritsi daunea jokini hitza emateko, berak eh, Arrasen, eh, bere izenean eta Joseba Azkarregaren izenean hitz egingo dugu. Autor, eta, bueno, autore, etaz, eta besta, bai. kontu Bueno, lehenik eta bine mi esker zuen erresistentzia esparta erronegatik, zaituko naiz laburra eta amenoa izaten eh, alduan aldudan neurrian, Bueno, pizkat nere ekarpena joango da e, kideak aipatu duen hildoti, bai, oinarri materiala e ideologia. Bai, e, autoeraketaren pentsamendua kapitalismo osteko agertokietara begira. Bada izen buru oso ambizio bat, ez dakart erantzunik, bakarrik zeiatuko naiz puntu batzuk seinalatzen eta gogoetarako elementu batzuk ekartzen, uste baitut, bagaudela momentu historiko e, transcendental baten incluso esango nuke, ezta. Bueno, e, egingo duen ariketa izango da eh e, e azurmendiren el hombre cooperativo liburuan e, biltzen diren pentsamendu oinarri batzuk hartu, bai euskal pentsamendu autogestionarioaren e, baitan e, ardazten diren e, elementu batzuk eta gaurko eztabaida garaikide batzuetara ekarren nolabaiteko gaurkotze ariketa bat egiten saiatuko naiz, ezta? Bai, e, krisi ekosozialari daokionez, edo komunen inguruko ondasun komuna, prokomuna, bueno, bago horrek zientzietan ez da bai oso potente bat, e, basiatuko nahiz hori ekartzen e, autoeraketaren logika eta praktikatik ere. Bueno, ziurrenik egia da e, eta garaiko beste pentsalariek ezutela gai hau problematizatu, e, ez egoelako irurogei garren berrogota amarkadan, marko kontzeptual horretan e, munduaren, e, ez, e, munduaren muga fizikoetara iristen ari gareneko sentipen edo inkluso evidentzia zientifiko hori ezta. Bueno, orduan, e, ni soziologiatik nator eta soziologoek bakagu uh, batzutan joera bate filosofian inkruzino lotzagabe batzuk egiteko eta hori egingo orain e, uste, ez bereziki ez da, bai, da metafiziko-filosofikoak interesatzen zaizkia dalako, baizik eta uste dudalako hor aurkitu dezakegula gaurko gure praktikaren eta gure galdera nagusi batzuen e, oinarria bai. E, enkoitzeek enkoitza izena, ezta? Enkoitzeek aipatu duenaren ildotik oinarri materiala, bon, materialismo eta idealismoaren e, arteko eztabaida hori, ezta? Bueno, badakizue Marx eta Engels gazteak e, dira materialismo historikoaren e, sortzaileak eta sortu zuten idealistekin izan zuten eztabaida batean duela bimen, ezta? Idealista hauek Hegelen e, jarraitzaileak, bueno, Hegelek badakizue espirituaz giza espirituaz hitz egiten duela baina espiritua zitze egiten duenean ez da ari e, fenomeno paranormal eta e, ulertezin baten inguruan, baizik eta giza arrazoiaren inguruan, bai. Hau da, giza arrazoia e, e, a, e, materializatzen da, ba, testu baten, novela baten, edo konstituzio baten, hori giza espiritua, bai. Orduan, e, Hegeliarrek uste zuten, bueno, Frantzian e, burua moztu zituzten, Inglaterran be, bete ziren, bete ziren lurraldeak e, fabrikaz eta Hegeliarrek nahi zuten modernizazio prozesu hobetu bat aurreratu bat egin. Hau da, uste zuten, e, giza potentzia subjetiboaren bitartez, e, iritsi iritsi da, beste estadio batera baldintza materialak ia ia ukitu gabe, ezta? Eta Marxek eta Engelsek egiten dieten kritika hori da. E, ematen diozue pisu gehiegi giza potentzia subjetiboari, bai? bere berehalakoa eta eta e, bueno, ez dena beste, beste errealitateetan fijatzen, eta etengabe azten duzue oinordekotza materiala, ez da? Ta, zergatik interesatzen zaitau, ba, gaurko ideologia neoliberalean oso txertatua dagoen e, e, pentsaera filosofikoa hori delako, ez da, idealistena. Hau da, e, erronka ekosozialarekin ere e, oso garbi ikusten dugu, ez da, e, mentalitate aldaketa batekin lortuko dugu denok e, ongi bizitza, ez da, e, muga biofizikoen barruan, ba, kanpaina, kontsumo arduratxoan aldeko kanpainak eta abar. Baina, Sistematikoki ez da planteatzen e, oinarri materialen edo baldintza materialen e, arazo, ezta. Zergatik diotau, hau ba, edozeinin gizarte aldaketa historikotan e, faktore materiala determinantea izan da. Ez dut esaten beste faktore batzuk egon ez direnik, baina faktore materiala determinantea izan da ez da. Orduan pentsatztzea... E, e, gure potentzia subjektuaren bidez iritsi gaitezkela e, estadio aurreratuago batera ba bere horretan erortzen da, ezta. Bueno, badago, honekin lotuta badago historiaren filosofian di egiten saion filosofia progresista idealistari egiten saion e, kritika jan klasiko bat, e, Frankfurteko eskolako kideek egina, bai? E, historiaren filosofia progresista idealista honek uste du eh, gizakiaren eh, hankasartze eh, historikoak direla ordaindu beharreko bidesari bat estadio hobetuago eta harmonioatxuago batera iristeko, ezta? Ja claro, Frankfurteko eskolakok kideak iristen dira bigarren mundu esperientzian holokaustoa eta ez dute hau ezin dugu lertu, osea, ez baldin bada oso arrazoik eta perbertsoa hau ezin da ulertu, Horrendu eh, ordaindu beharreko giza arrazoiak ordaindu beharreko bidesari gisa e, beste, beste maila, hobetu sofistikatuago batera, iristeko, ez da, da kontzentrazio esparruak ez dira gisa arrazoiaren hartze beharrezko bat. Bai, beste planteamendu eta beste e, marko analitiko batetik e, aztertu beharko dugu hori, ezta. Zergatik diotau, e, ba bueno, Krisi ekosozialarekin gertatzen dena da e, planeta bera bilakatzen dela kontzentrazio esparru bat. Eta horregatik aldarrik atzen dut oinarri materiala eta e, historian gertatzen diren aldaketak asaltzeko faktore, faktore materiala berriro ere kontuan hartu beharko dugula. Krisi ekosozialak begien parean jartzen digun muga materiala ainda garbia ezin zaiola uko egin e, azalpeen azalpen materialei, ez da. Orduan, e, karo, badaude ez da, gaur egun, e, bueno, gaur egun ez ba hori lehortzeak, ez, biosfera e, e, rekurso naturalen e, agortzea, erregai fosien agortzea, tari gara ikusten ere, gizartak ari dela modu autoritarioak e, antolatzen horri erantzuteko, baina, hori, badaukagu oso, oso zantzu garbiak eralaketa potente baten aurrean gaudela. Karo, zer, gertatzen, zer gertatuko den esatera asko ausartzen dira, ez da, baina humiltasun e, analitiko batetik jokatu behar dugula uste dut, e, guri, o sea, gizarte errelitatea aztertzen saiatzen garen E, garenok badakigu gure ikerra oso dinamikoa eta oso aldakorra dela eta ezin du ditugola aurrikuspen garbi eta zehaztuak egin, ezta. Hau da, irurogeta sortziko maiatza soziologo finena ere ezen, ez zuen asmatu ikusten bazetorrela edo e, Espainian 15 merekin gertatu dena ere inorrek zuen ikusi. Eta horratzean bazen baldintza material sendo batzuk, ez da, arrazoi material sendo batzuk. Hortaz, esan dut, ez autoraketaren pentsamendua kapitalismo osteko, postkapitalismoko agertokietara begira. Horregatik ez dut, nik ez daukat eh, nion erantzunik, eta ez daukat ideiarik ere nolakoak izango diren postkapitalismoko agertokiak, ez da. Baina, badago, eh, David Harvey izeneko geografo bat, niko ezaguna dena, eta berak dio postkapitalismorako trantsizioa nolakoa izango den imaginatu nahi baldin badugu agian begiratu beharko dugula kapitalismo orako trantsizioa nolakoa izan zen, ezta? Eta historialari finenek esaten dute ezela prozesu homogeneo eta bakar bat izan, baizik eta ertz e, eta dimentsio oso diferentetan gertatu zen prozesu bat izan zen, ezta? Bai ertz material objektiboan, fabrikak garapen teknologikoa eta hor, eta bai ertz kultural simbolikoan. Con es necesario esaten, eh, men eh, es arismen diarieta que de, en eh, matención em, chua eta es kunza que do alderdi culturala eh, garantirik es duenik noski baduela garanti culturala está marseg vera que carriso eh, dago eh, el capital del liburuan esaten du está en el transcurso de la producción capitalista se desarrolla una clase trabajadora que por educación tradición y hábito reconoce las exigencias de ese modo de producción como leyes naturales evidentes por sí mismas. Bai, badago alderdi alderdi kultural bator eh, evidente adena, eta ere erabili behar duguna gure gure gizartea azaltzeko asaltzeko, ezta? Eta autora, autoeraketaren esperientziak asko asko dauka hortik. Eh, claro. Eh, ez dut desan nahi materialismo historikoa soilik materialista izan denik, bai, marxismoan, tradizio marxista noso garbi ikusten da batez ere lehen mundu gerra eta gero, azalpen kulturalistak hartzen dutela berri ere pisu handia. Gramsci moduko autore baten nahiko garbi ikusten da eta Frankfurteko eskolan baser esanik ez, ezta? Bueno, Beraz, e, gaurko ez da bai da garantzitsuenetako bat bai da muga material garbi horren torrera eta bigarren satira joango naiz e, dela komunen inguruko ez da bai da garaikidea. Bai, bueno, esagutuko duzu oso ezaguna da e, la tragea los komunez testua non e, jardin izenek autore batek aipatzen duen zergatik ez den posible lur edo ondasun komun baten kudeak eta kooperatiboa edo komunitarioa. Ez? Egoismoen arteko e, geiketa batetik bakoitzak erabiliko du e, berari interesatzen zaiona eta ez du pentsatuko ondasun komunaren e, jarraitutasunean edo iraunkortasunean. Hor duan, zen, Elinor Rostrom esaten, hor ba, duan, azaldu idazun mesedez, zergatik, esperientzia honek, honek, honek eta honek, e, amar dozenak esperientzia historiko zerrendatu zituen, izan diren arrakastatxuak. Zuk azaldu behar duzu, zergatik komunitate guzti hauek ondasun komunak e, kudatu kudeatu dituzten eraginkorreta eraginkor eta efektibo batean, ez da? Karo, hemen problema nagusia zein da, e, ipatzen aipatzen dituen e, komunitate hoiek, badira komunitate trinkoak, e, nahiko itxiak beraien artean, eta bereizketa sozial, e, sozial, basukoak. ez da? Eta, garo, gaur egun zer gertatzen da, e, arrasateko kooperativismoa oso garbia da hori, ez da? Nola kudeatu bere izketa sozialez, dimentsioz, eta kopuruz horren eh, beste handitzen den eh, ondasun komun bat, ezta? Hau da, Ostromek ez du planteatzen ere osasun gintza unibertsalarekin berdina nola kudeatu, ezta? Guztion ondasuna den gauza bat, baina maila askoz sofistikatuago batean, ezta? Claro. Zergatik esaten dut hau, e, autoeraketaren logikatik pentsatu nahi baldin badugu trantzizio soziala edo gaurko kooperativismoa, bai, e, uste dut behar dela burokrazia gehiago, arau gehiago eta zehaztasun e, gehiago. Zergatik, sortuko diren behar sozial berriek, edo izango dute erantzun bat alor organizatibotik etorriko dena, edo, edo iristen gara lurralde ez ezagun batera, ezta burokrazia sentzu beberiarrean e, ulertuta, eh? hau da, e, sistema efiziente gisa, bai? E, ondasun publikoak kudeatzeko sistema efiziente gisa, burdinazko kaiolan erori barik. Badakite ez, ez da la erreza, baina baina uste dut e, hortik e, hortik desiente etorriko dela e, datorren urteetan eta pentsamendu euskal pentsamendu autogestionarioak eta euskal e, autogestio praktikak asko daukala hor e, esateko. Bale. Bueno, e, badago ere gutxitan aipatzen den gaurko, ez, eh, ibilizarete individualismoaren inguruan bultaka, e, gutxitan aipatzen den soziologo bat niri oso interesgarria egiten zaidana, Robert Bela da, estatu batu harra bera, eta oso ondo aztertzen du, bueno, zenetek ere oso garbi aztertu zuen e, e, taupada berrien, gizarte taupada berrien, e, taupada individualista horiek nundik e, zoa, zijoazten, Baya, bela honek oso ondo beristen ditu bi individualismo mota, eta uste dut gaur e, e bai, relevantzia berezia hartzen duela azalpen horrek, ez da? Bueno, alde batetik esaten du, dago individualismo posesiboa, hau da, homo ekonomikus klasiko hori izango litzateke, kostu etekin kalkuloa razionala egiten duena, eta bere helburuak lortzeko pues, bitartekorik e, eraginkorrenak e, erabili nahi dituen. ezta den hori etortzea gu burura, perfil horretako norbait. Lotura handia du horrek, e, beste, ba, ez dakit, garai fordistako e, jokabideekin. Bai, Karo, gaur egungo individualismo azaltzerak orduan esaten du, badagoela individualismo ekspresibo bat. Hau da, ni estetikoki miresgarri bat sortzeko bokazioa duen individualismo hori, bai eh bere ekintza dago bideratua errealizatzen duen zerbait e, burutsera, bai, bere buruan inbertitzeko e, individualism individualismo mota bat izango litzateke, es. Nik eh margoketa tailer batera noa, ez, nire sorkuntza gaitasunako betzeko, eta bai nire buruarekin ondo sentitzeko eta abar. Karo, Eh ongi sentiarazten zaituen hori etengabe bilatze hortan ba, problema bat sortzen zaigu lankidetzan eta ez, autoeraketa pentsatzeko eta praktikatzeko moduetan. Zergatik, e, hau oso da errigintzaren edo kooperanteen ere muan. E, badaukat lagun bat lesbosera joan zena errefusiatua laguntzera pasa denudan. Eta bultatu zena esaten zian, jo, e, han e, Kusi dudana bai e, nik asko lagundu dut, baina bertan e, beraiek e, gehiago eman didatez, e, e, ezagutu dut, esperientzia bat bizi izan dut ezta eta o sea, oso arrazoik eta perversoa da hori. Hau da, nola, nola emango diote Siriako errefusiatuek gehiago berari berak hor baliabideak jartzen baldin baditu eta miseriagoeran dagoen jendeari laguntzen baldin badio ezta. Hau da auto individual bezela, saltzen zidan e, bere lesboseko egonaldia. Hau da, ni oporretan e, ondartzara joan nintzen, erakin nuen ondartzan pasatzea e, oporrak, eta berak lesbosen. Eta simetria moral bat ezartzen da bere autuaren eta nire autuaren artean. Hau da, berdina da gaur egun moralki e, erreka garbik eta batera joatea hausolanean edo hori e, alfareria taier batera joatea, ezta? Karo, Zer nahi dut esan honekin? E, gu, gure ekintza e, ez dagoela sistema normatibo batek gidatuta. Bai, Arizmendiarrietaren garaian eta bai, gerra zibilaren ostean sortzen den miseria egoera komunitario horretan sistema normatiboa oso garbia da. Batez ere kristautasunetik etorria izango zena, baina zer zegoen ondo, onela jokatu behar da, edo ez da jokatu behar garbi bat e, E, zehazten zen gizartean, ez da? Gaur egun hori dena lausotzen da, bai? Hau da, e, lesbosera joan zen lagunak e, esan zezaken jogin, ez? Ni lesbosera joan naiz eta zuk ere berdina egin beharko zenuke, baina ez du hori egiten, ez da? Hau da, militantziare, ere jartzen da autu individual eta norbere, e, ez da, norbere nortasuna beteko duen ez, e, autu, bat, autu bat bezala, ezta. Karo, Zergatik esaten eh, dut hau, ba, uste dut eh, individualismo expresibo horretan hain ongi datorkena ideologia neoliberalari batzutan eh, gure ez autoeraketaren eta emantzipazioaren eh, diskurtsoetan ere esan behar dugula alienazio txantxa bat ezote den, ezote den behar hau da eh, guraso batek bere aurra goizeko ordubietan gauero eh, negarrez azten denean ez dio bere aurrari galdetzen. Ah, igual gaur ez dut guraso izan nahi, bai? Osea, e, no, e, si, e, derrigortasun moral bat dago bere, bere ekintzaren atzean, ez da? Ta uste dut, hortik e, indar batzuk e, bideratu behar direla, ze gu, bai, osea, gu ez da buenismoaren edo altruismoaren zentzuan, bai, ez da, batzutan ere igartzen dut, ez, kooperativismoaren inguruan eta hitz egiten denean, dela hori buenismoa bai, denokondo bizi, baina da onartzea arau e, arauzeatz batzuekin besten gana ezin bestean lotuak gaudela. Bai, ariketa hori askotan e, ez dugu egiten, eta ni bueno, nire percepziotik gazte bela unaldietan gehiago ikusten dute individualismo ekspresibo honen e, gauzatzea, bai. Orduan, lotura sozial hauek ez dira momentuan batek dituen lehentasunaren araberakoak izango. Bai, sistema normatibo baten e, pean, sistema normatibo ondo pentsatu, sofistikatu eta eta bueno, kontuan aldagai asko kontuan izango dituen sistema bat batenpean e, egongo dira, ezta? Gure gure ekintzak. Ez dut esan nahi, e, a ber, uler be diondo, eh? Ez dut esan nahi e, talde itxi batera mugatu behar garenik edo komunitate itxi eta e, ilunetara e, lerratu behar garenik. Badaude ba talde batzuk e, lepras bezala IE, ies egin behar dena hortik hori, hori garbi, bai? Baina, bai egin beharko genuke hori, elkarrekin nola bizi nahi dugun galderari erantzuna bilatu behar dion ariketa kolektiboa eta ez gure autu individualak etengabe lehenetxi, bai? Hau da, bulkada edo nista edo baino, arau kolektiboetatik abiatuko diren jokabideak behar dira. Zergatik diot hau, ba, uste dut e, lehen idealismoa, materialismoa ipatu dute estabaida historiko hori, eta e, krisi ekosoziala, krisi energetiko, bueno, krisi sistemiko ari buruz ere hitz egin dezakegu, e, eskatuko du e, bere balintza materialegatik berri indartze komunitario bat berriro. Hau da, e, gertuko komunitateak e, garrantzia hartuko du datozen amarkadetan, bai mugikortasun, eh mugikortasun gutxiago izango dugulako eta ingurukoek hornituko gaituztelako materialki. Bai, gero hor e, ze gainegitura kultural sortuko den edo ze azpi sistema eta ze form hartuko duen toki bakoitzean ikusteko dago, ezta? Horregati diot berrindartze komunitari horretan e, arrasateko kooperativismoaren praktika e, historikoa badela ondo begiratzeko e, kontu bat. Ez bakarra, eh? ez bakarra, noski. Baude beste esperientzia historiko asko Euskal Herrian, e, argi puntu batzuk islatu ditzazkenak, ez nundik e, bideratu beharko genuen, genuken gure, gure kintza, ez da. Bueno, denboraz, nola, no? Bai, bost minutu dituz. Bost minutu, bale. Bueno, eta e, bukatzen, e, bukatzen juteko, bai. Eh, Vale, uste dut e, zergatik esaten dut pentsamendu elonbre jasotzen diren pentsamendu oinarri gaurkotasun handia hartzen dutela eta oso ondo egokitzen direla komunaren inguruko eztabaidari, trantzisioeko sozialaren inguruko eztabaidari, bueno, bada, badaudelako, ez, elementu batzuk e, evidenteak direnak, arra, arrakastatuak izan direnak. Adibidez, arrazionaltasun ekonomikoa ulertzea eh arrazionaltasun etiko demokratiko zabalago baten barruan E, elkartasun mekanismak instituzionalizatuak egote hau da burokrazia, bai, ez da e, gaur agian elkartasuna praktikatzen dugu biharrez, ez ez, arau multzo zehatz bat egotea hori, e, e, bai, arautuko duena, ez? Hori, e, erakunde publikoetatik kanpo e, antolatutako eta praktikatutako esperientzia autoeratua izateak ere balio digu, e, ez? E, transizio ekosozialak jarriko digun muga horretan, eh, inspirat, eh, inspirazio puntu bat aurkitzeko, baina honek ez du izan nahi un brindis al sol, eh? inondik inora, eta badauka ere, desarrollismo toles gabe baten eh, bulkada, eh? etekin ekonomiko eh, eh, hori, mugagabe baten eh, bilakaera ere, egon, egon izan dira esperientzia horretan, ez da? eta horrek esan diezaguke ere, segun nola antolatzen dugun, ba, jokabide hauek ere agertu, agertu daitezkela berriro. Bai, horregatik diot, e, autoeraketaren esp euskal esperientzia e, postazkundaren paradigmatik birpentsatua bir izan behar dela, ez? Horeka sozial eta ekologikoa nahita ez elkarri lotur da dauden bi, bianka, bianka direlako, ez da? Horregatik, ba, bueno, bue bukatzeko, e, arrasateko kooperatibismoak izan beharko luke e, Euskal Pentsamendu autogestionarioaren grabedade zentroetako bat, beste batzuekin batera, eta hori garapen alduntze komunitario hori biosfera mugatuaren ideiatik pentsatu eta praktikatzen hasi behar gara, hasi behar gara ja, bai, e, uste dut hasi, hasi ere ez garela egin agian, Eta bukatzeko karre karri dute Arizmendiarrietaren aipu bat e, e, Lombra Kooperatibo Nazurmendi jasotzen duena eta birformulazio bat eskatzen duena gaur egun, ze esaten du, berak espirituari buruz e, asko, asko e, el espiritu kooperatibo, ez, asko e, idatzi zuen. Eta esaten du, hogian niretzat arazo materiala da, baina ondokoaren hogia arazo espirituala da ezinbestez, bai? E, oza, izkatzen du e, mundu ikuskera jakin bat, ez zuen e, eta jo, ba, nik gaur gaituko nuke hogian niretzat arazo materiala da, eta ondokoaren hogia ere arazo materiala da ezin bestez. Baita, horre bukatuko, ezker gazko.